Telebistan, arrakasta gehien izaten duen tarteetako bat eguraldiaren iragarpena izaten da. Zalantzarik gabe oso informazio baliagarria da planak egin ahal izateko. Hurrengo erreportajean ere iragarpenez hitz egingo dugu, baina ez eguraldiaren iragarpenaz, arrantzaren iragarpenaz baizik. Gaur egun, hainbat parametro kontuan harturik eta puntako teknologia erabiliz, arrain sarda honenak non egon daitezkeen iragar daiteke. Azti enpresak zerbitzu hori eskaintzen die gure arrantzalei. Igor San Cristobal Izpizua biologoak aztin egiten du lan. Egunero, lanera iritsi eta itsasoko mapak aztertzeari ekiten dio. Gero, iragarpenak egiteko, arrantza gehien egon daitekeen tokiak adierazteko. Beti ere, hegaluzeen arrantzarako iragarpenak egiten ditu. Baliabide garrantzitsua ari da bilakatzen zerbitzu hau, kontratatuta daukaten mundu guztiko euskal arrantzaleentzat. Bai, Ameti Roberto, zerein zu? Bai, momentu honetan, dinostasun tokitxik, hortik kondizio askorik ez dako zu, igual apurtzu eten bizun horteka. Gurasu plakton apurtzu eta hauen soni etopa apurtzuen nortekan bizu, porque oso zen tokizen oso pobre dako zure. Bai, norteka apurtzu bet, igual horre 8 eta 43, 44, haur soni behitu bila mapatan. Hor dako zu, plakton desenti dako zu, ganera pasen azteko plaktona behitute gero ikusko zu astion asko gitzitzu dela, eta hori normalin hona da. Korronta, hori zeuk ikusko zu, hemen mapik nahiko forte dagoela, baina bakizu hori zimarrointzako zimarroia bidela esaten egoten beti korront forti dagoen tokizetan. Horregun zeuk ikusi, zonan zauzenien, zeuk ikusi sali bota alzune, ez? Bai, apurretu hori 8 egu eta 43, 44, hori edo estantzin asko moido bizera, lesteka bai, asko moido bilekizera. Bale, venga, bai, ala, suerte hon bat, osasun eta arraine, agur. Halako deiak jasotzen ditu ia egunero Igorrek, bai Bizkaiko golkotik, bai eta gune tropikaletatik ere. Iragarpenak egin ahal izateko, hainbat parametro aztertzen ditu. Bereziki ozeanografia, gure espezialitatean, neurtzen ditugu altimetria, urasalak ze altuera daukan, temperatura, urasaleko temperatura, gero plakton konzentrazioa, gero temperatura aldetik baita ere urazpiko, a nivel profundide batzutako temperaturak baita ere neurtzen ditugu, gero korronteak, bi klase, geostrofiko eta globala, gero termoklina baita ere, termoklina aldetik pare bat, mapare bat dauzkagu, eta uste dut egitiela danak. Satelite bidez neurtzen dira parametro horiek guztiak, eta bakoitzarekin mapa bat osatzen da. Mapa horiek aztertuta, hegaluzeak duen fisiologiagatik eta elikagai beharrengatik, hegaluzearen arrantzarako egokien diren guneak identifikatzen saiatzen da Igor. Itsasoaren altimetria izaten da aztertzen duen lehenengotako parametroa. Itsasoaren bataz besteko altueran dauden aldaketak erakusten ditu altimetria mapak. Altimetrian aldaketa eragiten dutenak, uraren temperatura eta gazitasun aldaketak izaten dira. Horrek adieraz dezake adibidez, prezipitazio handiak gertatzen ari direla inguru hartan. Baina baita ere, sakonetik urrotza azaleratzen ari dela. Urrotza, elikagaietan aberatsa izan ohi da. Beraz, atunak bazkatzeko toki egokiak izaten dira, altimetrian aldaketak dauden guneak. Baina atunak, ur epela ere behar du atseden hartzeko. Horregatik, ur hotz eta epelen arteko elkarguneak bilatzen ditu, elikagaia zein atseden lekua gertu izateko. Plakton kontzentrazioa ere aztertzen du Igorrek. Non dagoen kontzentrazio handia eta kontzentrazio horren bilakaera. Plakton ugari baldin badago, arrain txikiak ere ugari izaten dira. Eta arrain txikiak ugari baldin badira, atuna aurkitzeko aukera ere handiagoa da. Azkenik, termoklinaren presentzia eta kokapena da aztertzen duen beste parametro garrantzitsua. Termoklina zera da.
urpean sakondu ahala agertu ohi den temperatura aldaketa bortitza. Termoklina oso bortitza denean, atunek zailtasunak izaten dituzte gainditu eta ondora jaisteko. Eta hori arrantzaleen mesederako izaten da. Beti ere, termoklina 150 metro sakon baino gorago baldin badago. Datu eta parametro horiek guztiak aztertuta egiten du arrantzarako toki egokienen iragarpena. Bai baxurako hegalabur arrantzaleentzat, bai alturakoentzat. Bajurako zerbitzuak, bere hitzak esaten duen bezala, bajurako barkuentzako dago zuzenduta, gure produktu bat daukagu, ditzen dena Bizkaisat, hemen garatuta dago, Astibarruan garatuta dagoen software bat da, eta horren bitartez, bajurako ontziei, ematen diegu urasaleko temperatura, plankton konzentrazioa eta altimetria, eta gero iragarpen txiki bat baita ere. Baxurako arrantzaleek aztira jo behar dute zerbitzua kontratatzeko. Aztik garatu duenez aplikazioa eta aholkularitza ere berak ematen duenez. Alturako frantzes produktu bat da, bera egite dute komerzializatzen dute, bezeroengan, eta gero guk egiten duguna da zerbitzu horren apoio teknikoa nolabait izateko, apoio teknikoa eta iragarpenak, ozeanografia iragarpenak. Hoi da desberdintasun nagusina eta zuzenduta dago atunero tropikalentzako, munduko zona tropikalentzako, bai Atlantiko tropikalean, bai Indiko tropikalean eta bai Pazifiko tropikalentzako. Alturako kasuan, CatSat izeneko aplikazioa frantsesa da, eta haiengana jo behar da zerbitzua erostera. Baina frantsesek aztira jo dute iragarpenak egin ditzan, eta hemengo arrantzaleekin gertuko tratu errazagoa lortze aldera. Bai, frantsesa da programa, baina izatez ez daukate iragarpen horiek egiteko, eta bezero euskaldun bati familiartasunez, apoio tekniko hori emateko personalik ez daukate. Ordu nahi dute hemen hola guk hor erlazio bat daukagu flota euskaldunarekin, hori egiteko aukera hobea daukagu. Eskarmentua eskuratu hala, sistema erakusten ari da erabilgarria dela, eta ontziek azkarrago aurkitzen dituztela hegaluze sardak. Baina horrek beste galdera bat sortu digu. Ez aldaukate arrantza ontziek jada nahikoa puntako teknologia, eta ez aldago itsasoa jada nahikoa ustiatuta. Hori da zerbitzu hau ikusteko era bat. Esatez, zerbitzu honen helburua ez da arrantza gehiago hartzea, baizik eta arrantza hori eraginkorrago batean lortzea, ez egotea kriston kondizio txarrak eta arrantzarik egongo esten toki batean barku bat gasoila gastatzen, ez da gasoila gastatzen ari, eta horren ordez, zona propio kondizio ozeanografiko hobeagoetan bilatzen saiatzeko, izatez arrantzua topatzeko ez dakit orain modan dagoen hitza inteligenteago bat erabiltzea litzateke, ez. Erraminta hauek beti datoz, beti joan behar dira bat, poblazioen osasuna neurtzen dituzten komisioek emate duten aholkuekin, ez. Tuna komisio batzu daude, eta horien helburua izatez hori poblazioen osasuna zein den jakitia da, eta gero aholku batzuk ematia eta kuota batzuk sartzea, ez.